Kaixo Kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batekin. Oraingo honetan zure smartphone edo tabletean nola nabigatzen den erakutsiko dizuegu. Ikusten duzuen moduan, gure tableteko mahai gainean kokatuta gaude. Internetera konektatzeko Google nabigatzailea erabiliko dugu. Ederki, adibidez Kazetaguneko web orrialdea bilatuko dugu. Horretarako, bilatzailean Kazetagunea idatziko dugu. Eta bertan sartzeko, hemen klik egingo dugu. Askotan, toki bat baino gehiagotan aldi berean nabigatzea oso ohikoa da. Horretarako, fitxak ditugu. Fitxa berri bat irekitzeko, botoi honetan sakatu eta fitxa berri bat ireki. Bilaketa berri bat burutzeko. Adibidez, datozen egunetarako egingo duen eguraldia ikusiko dugu, webgune baten bidez. Ederki, aurreko fitxara itzultzeko hemen sakatu. Ikusten zuenez, oraindik irekita dago. Smartphone batetik egiten baduzue, bestelako botoi bat izango duzue, irekita dauden fitxen zenbakia erakusten duena. Oso ohikoa den beste ekintza bat irudi bat deskargatzearena da. Horretarako, irudi batean sakatu eta mantendu segundu batzuk. Honelako panel bat azalduko zaigu. Irudia deskargatu aukeran sakatu. Irudia ikusteko, deskarga delako atelera joko dugu. Honekin zerikusia duen beste ekintza bat partekatzearena da. Berriz ere irudian sakatu eta mantendu. Oraingo honetan irudia partekatu aukeran sakatuko dugu. Nahi dugun partekatze aukeran sakatu beharko dugu, irudia partekatzeko. Bestalde webgune gustukoena gordetzeko, honelaxe jokatuko dugu. Lehenik eta behin, gorde nahi dugun orrialdean kokatuko gara. Botoi hontan sakatu eta kitxo. Markagailuen atalera joko dugu, gordetako webguneen zerrenda ikusi ahal izateko. Gogoratu, historialean, nabigatzailean edukitako jarduera guztia ikus dezakezuela. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!